e, guk nahi duguna da Gipuzkoan apustu ekonomiko batzuk, apustu sozial batzuk egin, baino batipat berrikuntzaren ikuspeditik benetan e, zehaztu zeintzuk izango diren gure lurraldearen apustu importanteenak, ez? Eta hor hiru gune nagusi daude. Bata energia, bigarrena da e, fabrikazio horratua eta hirugarrengoa bioteknologia, biozientziak osasuna. Hirugarren arlo horretan, eh, egoaldeko Suediako herrialdea e, erregioa bereziki importantea da eta esan dezagu aintzindaria dela mundu mailan. Beraz guretzako referentzio oso importante da. Eta bigarren atalan eratzako azpimarratzekoa da ba herrialde eta estatu diferenteen arteko ba mugan dauden E, guneak, ez, herrialdeak kolaborazioan jartzeko esperientzi oso aurreratua dela baita ere, Eta guretzako bereziki interesgarria da esperientzi hori, hain zuzen ere arlo ekonomikoan indutelako postua. Eta nik uste guk ere, ba, gure iparraldearekin harremanak e, estutzeko modelo badira eta hor e, ba bereziki incidentzia inbarra Estoy muy impresionado, Estoy, solo he, uh, tengo, tengo que decir. Mucho, he, he visitado mucho a España, España, pero nunca he venido antes a no la región vasca. Y es la primera vez, pero no será la última vez que vengo aquí. Me lo he pasado eh, genial este fin de semana y también lo que hemos visto hoy ha sido muy impresionante. La verdad es que sabía uh, algo acerca de la máquina-herramienta, la energía, pero no sabía acerca de la industria de biotecnología que existe aquí. Y yo creo que aquí hay una oportunidad para tener conexiones, para poder ayudarnos mutuamente en ese sector. Entonces volveré. Hemen iturri naiz, eta konferentzia oso tereskarria zen eta gai bat uh, dugu, pentsatzen dut elgarrikin eta egoalean eta iparraldean lantzeko, eta hori da mugika, mugikor tasunaren uh, ba, statua. Adibidez, baditugu uh, enpresak iparraldean, baditugu enpresak egoaldean, eta behar dugu pentsatu nola elgarrikin lan egin dezakegu. Ez bakarrik uh, norbait uh, bizitzen da egoaldean eta etortzen da iparralderat uh, lan, lan egiteko, baina baita ere, Nola egiten dugu fiskalitatearen alde, e, sozialaren enkargoaren alde e, eta hori gorki nola egiten dugu pixkat orreka, aurkiz, aurkezteko aurkesteko uh, uh, gure Europako lurralde uh, mailan. Ni egintzaia nahi, zemen donostin, e, gure enpresak e, big data sistemen garapena egiten du, e, medikuntza pertsonalizatorako aplikazio ezberdinetan. Gaurko sesioan interesgarriena iruditu zait pixka bat Sueziaren esperientzia entzuteko aukera izan degula, batez ere e, Suezia referente bat delako e, osasun saian, e, bueno, e, big data sistemetan, sistemen analizian,